Martzoaren 8an emakumeen eguna eta inauteritako azken eguna ospatzen dira gaur Tolosan, Gipuzkoan, beste hainbatzokotan bezalan. Aldarrikapena alde batetik eta festa bestetik. Tolosako bilgune feministak biak uztartu nahi izan ditu eta horretarako ekimen berezi bat antolatu du. Gaur, martxoa 8 izan da. Ba, betiko ekimen normalak itez gain, ba, erabaki genuen, ba, inauterik erastearte izan da, Tolosan. Ba, zerbait, aldarrikapenez jantzi behar gendula Tolosa, eta amorez jantzi behar gendula Tolosa, ez da? Ba, okurrutu zitzaigun, Ramos Azkarateren alaba gaiztuak izatea. Ramos Azkaratea, Tolosako pertsonaje bat, 1847an jaio zana, eta, bueno, ez dauzkan, bertso batzuk oso itxusik emakumeen aurkakok. Eta, bueno, ba, pentsatu genuen, ba, bertsoz baitare, aldarrikatzea, ba, pixka behar erantzun ditu, eta pixka gure emakumetasuna aldarrikatzea. Eta horret jaiki jantzik, ba, superfeminista. Ramos Azkarateren alaba gaizto bezala, bere bertsoi aurre egiteko eta festa gero aldarrikapena egoteko. Hor, karrozan beste alde badauzko bertso batzuk, eta ba, xe, aldarrikatuko gero, baita ere jungo geha Ramos Azkaratek dauka Tolosan eskultura bat, jungo geha area, han aldarrikatuko dugu, azkenean gure emakumetasuna, emakume izateagatik zapaluta gaudela eta horri. Nola aurrein behar dio, eta festa giro, superfeministaz jantzita, eta baita ere nahi genuen emakume desberdina babiltzeko ukritxo bat izatea, ez? Zabain gintikan gutxi gaude, baina dakigu egunen zerra pixkanaka emakume gehiago urbilduko zaizkigula. Tolosako inauterietan gizartearen bestein bat esparrutan bezala. Berdintasunerako aurrera pausuak eman badira ere, oraindik ez da berdintasun osoa lortu Lopetegiren esanetan. Inauteritan, guetik esan edo, inauteridea, ba, jendarte osoan islada dira, baina era exageratu baten eta da, eromena ez da. Eta hor ikusten da, emakumeen irudia, betiko oso estereotipatua eta oso finkoa ez da. Eta hoi, behin da berriz, errepikatzen zerbait da, eta aurten bai, iaze bai, eta urtero, orduan, aurten gainean martxoak 8 izan da eta inauteritan egon da, ba, esan gaten, bueno, atea horra daukau, ez? Pixka betare horri aurreiteko. Horren adibide, ostegun gizenean Tolosako elkarte batean gertatutakoa. Ba, gure kaiola uste dela elkartea. Elkarte hortan, ba, urtero ditu hemen dute gizonezko afari bat, edo azkaria ez dakiz, uste afaria dela. Eta sozio gonbidatu ditzazke pare bat lagun, eta bueno, badiru ginez sozio batek bi emakume gonbidatu zituen. Eta aitu da, degunez, baitaren dena, ba, bueno, urteroko zerbait da, eta beti oten da hor, batxokea. Ba, sozioia erabakita omen zaukaten, azaldu ezke, ba, gaiak asinoa alkila duta eta area juta, ezta, erabat. Altxazian denak eta utzen zituzten, ba, irua bakarrek afaltzen, ba, erabat lotxagarria, negargarria, emakumeen aurkako jarrera aktiboa daukate gaina, osea, ez da, bueno, erabat negargarria eta ikusten da, ba, ez bakarrik ilauteritan, urte guztien zehar da elkartek, tan ez dute sozio ezan emakumezko, baina inauteritan egiten dute, ba, aktiboki emakumea mespretsatu eta baztertu.